Opa, nire izena Asier Toledo da, eta Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko fakultatean ikasten dut. Oain laugarren mailakok UE Zinema Film Labur jaialdia prestatu behar izan dugu, gutako 16, hain zuzen ere. Eta, lau bost hilabetez egon gera landalan, programazio polit bat ateratzen. Eta, noski, koronavirusa dela eta ezin izan dugu era presentzialean ospatu gure jaialdia. Beraz, beste alternatiba bat bilatu behar genuen, martxoaren 25-etik 27-ra gure proiektzioa edo gure programa egiteko, ez? Edo burutzeko. Eta orduan, taldekien artean eta talde osoaren artean erabaki zen online egitarena, ez? Beste plataforma edo beste Instagram kontuek egiten ari ziren kontzertu online moduko formatu berri bat, ez? Eta hoxe, aterazan streaming bidez geneukan programazio hori egitea, ez? Edo proiektatzea, baina ez partekatzea nola baita esan. Eta pixkanaka taldeko batzuk hasi ginen hankaz gora jartzen dana, egindako dana, batez ere baimenak berriro eskatzen online proiekziorako, eta gero bestetik alde teknikotik egin barreko gauza guztiak aztertzen, prestatzen, adibidez emisorako zenolako teknologia beharko genuen, zenolako adibidez emisoren kalidadea nolako izan behar zen, gero bideoak prestatu, dana montatu, gero bestalde sare sozialen kontua, grafismoak edo sare sozialetarako elementuak sortu, berriro sortu, aldatu, formatua batez ere guztiz aldatu, ez? Eta, nik uste nahiko lan politatera atea dela, bainera kontuan hartuta lehenengo aldia dela, horrelako zerbait egiten dela. Eta, nik orokorrean eta nik uste talde osoak orokorrean oso erronka positiboa izan dela, eta nahiko lan egin deula, hau dana aurrera eramateko, eta espero dugu urrengo urteetarako edo datozen jaialdi edo film laburretarako hau nolabait oinarri edo referente moduan izatea, ez, nolabait esan. Eta hoxe, mila esker, eta animo.